Kaixo, gu Laia, Ekain Ligarra, Ekain Zuazo eta Mikele gara. Plastikako aurkezpen honetan bonbardaketei buruz hitz egingo dugu, adibidez, Durangokoa eta Gernikakoa. Lehenengo Durangoko bonbardaketari buruz hitz egingo dugu. Durangoko bonbardaketa nagusia 1997ko martxoaren 21 eta apirilaren 4 arteko bonbardaketan datuek diotenez. Bonbardaketak 327 hildako eraman zituen Durangon. Guztira, hegazkinek 291 bomba aurkitu zituen. Hau da, denera 14.700 kilo inguru lehergailuetan. Durangok ez zuen aireko erasoen kontrako babesa. Garai hartan, Durango Bizkaiko hiri garrantzitsuenetako bat zen. 8.787 biztanle erroldatuta zeuzkan. Gerra hasi zenean, alkatea karlista zen, Adolfo Basterra. Tradizionalistek 8 zinegotzi zeuzkaten udaletxean. Alderdi jeltzaleak 3 eta Fronte Popularrak 2. Orain Gernikako bonbardaketei buruz hitz egingo dugu. Gernikako bonbardaketa 1927ko apirilaren 26an Gerra Zibila Gernika hiriak Bizkaia pairatutako hegazkin erasoa izan zen. Erasoak zibilak sarraskitu zituen eta hiria suntsitu. Eraikinen 1/3 baizik ez zen zutik geratu. Luftwaffe nazioaren kondor legioa eta italiar fasisten abiazioen legionariako hegazkiak izan ziren erasotzaileak. Rugen operazioa izenekoan hildakoak azken ikerketan arabera 2000tik gora izan ziren. Kopuru askoz txikiagok ere eman izan diren arren, 126 herritar, mendebaldeko herrialdeen begitara Gernikako Luftwaffe egin zezakeen terrore bonbardaketaren adibidea izan zen, eta halako ekintzak egiteko prestatua zegoelako froga zen. Bonbardaketa Pablo Picassoren gerraren aurkako margolan famatuaren gaia izan zen. Eskerrik asko entzuteagaitik eta oso ondo pasa eguna. Agur!